Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Bueno, eta instituzio guziunekin zer? Osea, haitu dugu mundu arrongaizki dagoela. Aldaketa klimatikoa, bagoazela 3 graduko estenatoki batera. Biodibertsitatearen galera ikaragarriak ditugula. Errekak kutsatzen ari direla, airea berare kutsatua dagoela. Eta instituzioak honekin zer. Bueno, badago, orain gero eta gehiago aitzen den New Deal izeneko paktu hori, paktu berria deitzen dena, Estatu Batuetatik etortzen den korrontea eta Europan ere baduena bere espresioa, European Green Deal izenez hartu dena, eta horren implementazio bat ere egiten ari da, kokatuago, lurrartuagoa hemen Nafarroan eta zehazkiago udalerri ezberdinetan. Eta gaur, hain zuzen ere, Green Deal horren zatitxo txiki bat ikusiko dugu, Baztanen kokatua. Saioarekin hasi aitzinetik, omenalditxo bat Nafarroako lurraldei. Eskuderako putzua baita, Apo Armatuaren lurraldea. Aragoi ibaitik kilometro gutxira, hainbat urmaelek Badina Eskudera izeneko ezegunea osatu dute. Urmaelen ertzetan kanaberadiak eta belardiak hazten dira. Inguruan berriz, artosaiak eta bertzelako alorrak. Ezegunean, kumeak hazten dituzte Apo Armatu istilzaleek, ahateek eta zankaluzeek. Bertze hegazti batzuek hemengo lezkadietara etortzen dira negu pasa. Eta Green Dealaren saio honetan, Baztanera, etorri gara hain zuzen ere, klima eta energia jasangarriaren plana sinatu eta aurkeztu dutelako hemen ere Baztanen bidasoan orokorrean eta Nafarroko hainbat udalerritan, Baztanen ere, eta horretarako hain zuzen ere, Baztango alkate jaunarekin Joseba Otondorekin gaude. Atxaldeon, Joseba. Zure ere. Hauxen, erran bezala, sortea, berarekin egoteko. Azalduko dugu pixket zertan datzan eta zen neurri hartu dituzten Baztanen pixket klima eta energiaren kontu hauek aldatzeko, trantsizio horri begira. Joseba, lehenik eta behin, galdera sakon bat egingo dizut, zaila. Bota. Klima existitzen da? Klima, denbora luzean... Arbatu da. Eguraldiak duen iraunkortasun bat aztertzen du. Galdera trampatia bota diogu, beti hola forma hausteko, baina harpatu dako Josebak. Klima existitzen da beraz, aldaketa klimatikoa ere bai, hortan ez gara sakonduko. Joseba, erabaki den, onartu den plan hau, energia eta klima jasangarriarena, pixket ulertzeko ikusleek, nik baitere, zertan datza, laburrean azaltzen albaldin bada. Planunek baditu 3 helburu. Alde batetik, klimaren aldaketa sortzen duten, negutegi efektuko gasen isuria txipitzea, murriztea. Bertzatik, klimaren aldaketarengatik sortuko diren ondorioak, horiek txipitzeko neurriak proposatzea ere bai, uholdeak direla edo bero handiak direla, eta 3. Pobrezia energetikoaren kontra borrokatzea. Pisket 3 zutabe horiek ditu, eta gero badu bertze gauza berezi bat da, okerrezpanago, udaletxeen arteko, nolabaiteko, aliantza baten ondorio olako zerbait da? Bai, alkateen ituna delakoak bulkatzen du guzi hau. Alkateen ituna mundu mailan antolaturiko ekimen bada, eta orduan udal mailatik bulkatu nahi da, berotegi efektuko gasen isuria txipitzea, moldatzea muturreko egoera hauetarat,
eta energia pobreziaren kontra borrokatzea. Eta bai, unen berezitasuna da, udal mailatik egin nahi dela, udalek ahal duten neurrian. Eta hori ez da pixket bitxia ezagit, ni pentsatzen nuen, bueno, izango dira aliantzak eta akordioak egingo dituzte estatuen artean, eta gero estatuetatik modu vertikal batean goititik behiti joango dire, ez, zehazten udaletxeetaraino. Baina ez kasu honetan da, modu transbertsalean, Europako edo mundu mailako udalak elkartzen dira, ez dakit zer aportatzen du horrek. Zergatik, ez dakit, komeni zaio baztango udalari ulertzean, izarrakit, Alemaniako toki bateko udalean hartzen dituzten erabakiak, neurriak. Bai, azkenean ikuste denok badugun zer egin guztiuntan, ez? Hau dugu, erronka handi bat, eta gaurko gunean munduak, lur planetan bizigaren herritarrok dugun erronka nagusietako bat. Horren arabera, gure espezia bizitzeko, baldintzak aldateko baitira, eta gure espeziari zuzenean eragine baitio. Bistan da, gainerako bizidun eta gainerako habitat eta sistema guztiei ere bai. Orduen, edo zerraiter egiten dugu, edo bertzenaz gu izanen gara guztioi ordainduko dugunok, ez. Horrek badu, hala ere, gauza bat argitu beharra. Eta hau da, ez dela norberak zer egiten duen bakarrik. Azkenean, puntu untara taiatu gara, zeren azkeneko 200 urtoketan batez ere, ekonomia antolatzeko modu bat baitugu, politika antolatzeko modu bat ere bai, eta guzti horrek sorrarazi du bultzada bat, eta bultzada horrek hainbertze prozesu ekarri ditu. Argi eta garbi errateko, sistema kapitalista abiatzen denetik, eta berarekin industri gizarteak horrek ekartzen du orai hartio edo ordura hartio ezagutu gabeko berotegi efektuko gasen isuri handi bat, bai eta bertze gauza handitzen da ere. Orduen azkenean ari gara sistema ekonomiko politiko bati buruz. Horren balio kulturali buruz. Eta horren barnean gu gaude. Eta garbi da guk ere egiten aldugula. Eta bakarka, udalerri mailan, gobernu tipiek ere bai, mundu mailan antolaturiko gobernuek, enpresek eta hau eta bertze, baina garbi dago, batek pentsatzen baldin badu, hau sistema kapitalistaren barnean egiten aldela, eta etengabeko hazkunde ekonomikoaren logika zalantzan patu gabe, iruditzen zait bere buruarekin ez dela zuzen portatzen ari. Eta hori ez da gutxi erratea, izan ere hazkundea da gure jendarten, gure ekonomien erdigunea, ardatza, eta horren arabera gainera antolatzen da gure bizitza eta gure ekonomia erraten genuen bezala. Joseba, erraten ari ginen, udalen arteko aliantza bat egiten aldela, egiten ari zaretela, udal batek badu, ez dakit, baditu eskumenak, baditu botereak egiazki aldatzeko zerbait sistema honetan, beti pentsatzen dugu, hau aldatu behar dena da produkzioa, ekoizpena, edo estatuek aldatu beharko dituzte politikak. Udal batek esku hartzen aldu honetan? Esku hartzen aldu. Zenbataraino erabakigarria den eginen duen hoi, hoi bertze galdera bat da. Baina beti egiten aldugu zerbait. Bai bakarkakotik hasita, baita udal mailatik ere bai, eta zer eranik ez mundu mailan. Gaurko gunean mundu mailan utzi dugu gehiena merkatuaren, logikaren menpe, erabakiko baginuen ekonomia eta bizitzak merkatu librearen arabera antolatzea, modu planifikatu batean, modu demokratiko batean, jenden beharren arabera, iko ginen guzti honi ematen sekulako sakontasuna eta aldaketari sekulako bultzadere bai. Udalek egiten aldutela? Bai, biztan da. Hirigintzatik hasi adibidez. Udalek erabakitzen aldute. Bulkatuko dugu bakarkako etxeak alde guztietarat. Edo udalek arratzen aldute. Nahi dugu, kalitatezko bizitegi kolektiboak beren berdegunekin jendeak hor bizitzeko. Erabaki batek badakar autuen mugimendua handitzea eta bertze erabakiak badakarrena da jendeak hurbilago bizi ahal izatea eta beraz mugimenduak txipitu ahal izatea. Bine, Iturion Joseba, bizi kolektibokoi iparraldekoei erraten zutela, isuriak murrizteko, edo murriztapenen 60% bertan hartzen altziren erabakiei zegokiola. Ez dakit hau optimisteke baiko horregia iduritzen zaizun. Uste duzu, hartzen aldera portzentai haundi batean, udal batek murrizten aldituela bertako isuriak. Iduritzen zait, hor badago isurien itzalpeko alde bat.
Eta isurien itzalpeko alde hori da, adibidez, hemen txuen grabatzen ari gara elkarrezketa hau grabatzeko badugu kamera bat eta mikrofono batzuk. Kamera eta mikrofonok non fabrikatu dire. Edo gure arropaok nondik kartzen dugu. Eta aldike ok ez dire kontuan hartzen, ez dire kontabilizatzen bertako isuri bezala. Isuriok produzitu diren tokian kontabilizatzen dire. Horren erran nahi dut, Hasteko izan barko ginen zintzoak ez, bizket kontatzeko modu horietan. Kontatzeko modu horiekin eta orduan, hau da, egiazki toki batean zer da isurtzen dena. Eta toki hortan isurtzen den guzi hori da egiazki guk iten duguna, edo badugu bertze, gure isurpenen bertze zati bat munduko bertze toki batzuetan. Ez dakit datuak izango dituzun, Joseba, erraten duzu itzalpeko isuri horiek daudela. Hala ere, bizket, bastan ideia bat egiteko, Nafarroa mailan, ez dakit, zer moduz dago isuriei aldetik, errango genuke goialdean, behaldean, aldaketak egon dire, ez dakit, nola ikusten duzuzuk, bigarren legealdi honetan, ez dakit, bastan, hobekuntzak gertatzen ari dira. Planunek isuriak aztertzen du 4 alderditan. Bada, garraioarena, bertzea da bizitegiena, bertze hirugarren bada udal azpiegiturena, eta laugarrena da hondakinen kudeaketarena. Orduan, planunek 4 alderdi horiek behatzen ditu udalerriaren mailan. Orduan, Nafarroari buruz banaz bertzeko batzuk atra dira, eta bastan banaz bertzeko horien azpitik dago. Horrek zer nahi du? Bueno, horrek nahi du banaz bertzeko horren azpitik gaudela. Behar bada, gure burua konparatuko baginuen Europako bertze herriren batekin, gerta daiteke horko banaz bertzekotik goiti ibiltzeare. Orduan, nik uste dut, guk begiratu behar dugula, hobekien diren hoietarat, eta ez konformatu makurren direnekin, gure burua alderatuz, konparatuz, eta horren pentsatu zein ongi aigarren ez. Oai berriki Nafarroan datu batzuk eman dituzte, hondakinei buruz aigarrela, errefusa sortzeari buruz. Eta errefusa da, hondakinak berexituta, erreziklatu, berziklatu ezin diren horiek, ez, normaki edukiontzi berdean sartzen dugunak. Eta bastanek eman du errefusa gutien sortzen duen udalerri mankomunitatearen datua. Sakana baino gehiago? Sakana baino gutxiago. Baino gutxiago, erranen. Neurketa unen arabera. Hondakinei buruz ari gara, hondakinak mankomunitatek kudeatzen dituzte, eta Nafarroan kasu bakarra da bastan udal bezala egiten duena, ez? Baina, hori da. Orduan, Nafarroako daturik hoberenak. Karo, horrekin konformatu behar dugu, edo behiretu behar dugu, Europan nor da hobekien egiten duena. Zeren hemen, hondakinen organikoaren bilketa adibidez, Nafarroako datuetan hoberenskuenetatik gara, bigarrena, hirugarrena, baina sortzen dugun organikoen ehuneko 50% doi-doian berex biltzen dugu. Eta toki batzuetan Europan ehuneko 330. Gure burua behar dugu Nafarroekin konparatu edo hobekien nahi direnekin. Zerekin konparatzen garen, ez? Izan beharko litzatekeen arekin akaso konparatu beharko ginateke. Eta hain zuzen ere, izan beharko litzatekeen horretara pausoak emateko, aipatzen dira 8 ez dakit ekintza bagune estrategiko nolabait ere plan honetan, ez? Galdetuko dizut Joseba, horien inguruko batzuk bakarri hartuko ditugu. Horietako bat da administrazioarena. Administrazioak zer egiten alduen, ez? Ulertzen delako administrazioa izaten aldela zerbait eredugarria, ejemplarizante jartzen du txostenean, ez? Ez dakit, zer egiten alduzu ezueko? Horrek erran nahi du, adibidez zuen mugikortasuna, alkate bezala, zinegotzi bezala, aldatu beharko zenuketela? Behar bada, egia da, gaurko gunean, Europa mendebaldean erakundek bizi dutela sinesgarritasun krisi kozkor bat, eta hori izan eta iduridu udalekoño herritarren begitarat badutela sinesgarritasun handiagokoa. Eta zuk erran duzun guzti horrengatik, badutela eredugarri izateko ahalmen hori. Eta horren barnean, holako erabakiak sartzen aldira, edo udalaren kudeaketarekin zerikusia duten gauzak ere, adibidez, udalaren eraginkortasun energetikoa handitzeko, egin beharreko inbertsio batzuk egin ahal izatea. Edo bekiago, eraginkortasun energetikoa handitu baino, energi kontsumoa txipitu. Hau da, zentzurik du, etxean gaudelaik,
norbera etxean dago, guatzeragaten delaik, ez ditu etxeko argi guztiak pizturik ikusten. Guatzeragaten zara eta etxeko argi guztiak itzaltzen duzu. Herri batean, etxeragaten gara eta kanpoko argi guztiak pizturik ikusten dugu. Azaroko astearte batez ere bai. Azaroko astearte batez, astearte buruzuri batean, gaueko ordu bat aterdietan argi guztiak pizturik, karriketako argiteri guztia. Horrek ala behar du izan, Frantzeko estatuan urte batzuk dira, Ville Etoile izaneko label batekin lanean ari direla, herri izardun izeneko, hiri izardun izeneko labelarekin, eta horietan karriketako argiteriari buruz lan egiten dute. Gaueko biodibertsitatea zaindu nahi dutelakoz, eta hortik tiraka, energiaren aurrezpenean, gehiagizko kontsumoa txipitu eta hau eta bertzea. Eta gainera, logo begin. Eta logo begin, bai, hoixen da. Hoixen ere, osasuna ere goten delako txirik ordatua. Bai, eta hor, 12.000 udal daude, esperientzia luzea dago, eta toki batzuetan gauez argia itzaltzen dute. Bueno, hortxen adibideak, administraziotik egiten aldirenak. Bertze kontu bat, seguraski ere zentrala, mabi gehien duena, mugikortasunarena. Mugikortasuna da isuri gehien sortzen duena, ez? Tartaren zati handiena hartzen duena, gainera alde handiarekin, erresidentziak eta baino gehiago. Zagit, Joseba, mugikortasunarena landa eremuan zer egiten aldugu. Gainera bereziki gai zaila da, ez? Landa eremuan kotxearen ibilgailu pribatuaren erabilera handia behar izaten dugu, edo hortaroitu gara behintzat, ez dakit. Kontu komplikatua, ez? Bai. Hor, aipagarria da alde batetik plana egiterakoan bi isuri inventario egin direla. 2000 urtean, 2000 urtekoa, eta 2019koa. Orduan, aipatu dugun lau alderdi horietan, garraioa, bizitegiak, udal azpiegiturak eta hondakinen kudeaketa, hoien isurien batuketak tarta bat ematen dugu. Eta 2000 tarta hortan, bastani buruz zaigarela, lau alderdi horietan isuri gehien garraioak egiten zen. Isurien eunetik 328. Wow. 2019an, 422 da. Lau puntu egin da. Orduen, hor badago zertan lanin. Pentsatzekoa da, 2000 mugitzen gindela ere. Baina gaz isurien batuketa hortan, portzentaiak goiti egin du. Jakinik gainera, tarte hortan, bastango gaz isuriak beiti indutela. Orduan, horri erantzun bat eman behar zaio, ez? Nola egin garraioa bertze modu batean antolatzeko. Eta hor bai iruditzen zait, behar bada tokiko maila, eragiteko mailarik zaiena dela. Zeren mugitzeko beharra gaurko gunean arron lotua dago lanarekin, ikasketekin, hainbertze zerbitzu publikoen eskuraketarekin. Eta orduan hor lurraldearen antolaketa bat dugu, eta hor badire sakoneko baldintzapen batzuk hortan eragiten dutenak. Eta horren gainean balio kultural sistema bat ere bai. Orduan, garraioari buruz, iduritzen zait, lan egiteko lurralde maila hobiagokoa dela bertze bat, herrialde adibidez. Eta herrialdeari buruz aibalen bagara, alde batetik, udal mailan neurriak bulkatu nahi ditugu, baina aldi berean nazional 121A errepidean berritzen nahi gara, nazioarteko zama garraioa handitzeko. Eta nazioarteko zamaren garraioak erantzuten dio ekonomiaren antolaketa jakin bati. Toki batean produzitzen dira gauzak, bertzean produkzioaren bertze zati bat egiten dute eta salmenta bertze batean. Eta hori gelditu gabe mugitzen dute. Eta hor sortzen den isuriak kontaezinak dira, ez? Eta garraioaren ikuspegi hortan, iruditzen zait, erronka, lehendabiziko erronka, hiriak direla, Iruin herria, hortzen 300.000 biztanle bizi dire. Nola ematen dire eguneroko mugimendu eta antolaketa horiek. Orduan, mundu mailan ematen direlarik eztabaidaok, aldike ez gehienetan, biltzar handietan, aspiratutako herrialdeek, isuri buruz mintze horraten dute, mendebaldeko herrialdeek, erdiguneko herrialdeek, bautela hor zor historiko bat, ez? Eta orduan, isuriak gutitze behar hortan, lehendabizik bereik beharrutela gutitu, 100 urte batzuk, ibili dituztelakoz, isuri eta isuri gainerako guztien kontura. Ingalaterra pentsa dezagun, ez? Hoixen, 19. mende hasieratik. Hoixen da.
Orduan, garraioaren kontura ekarrita eta udal mailarat eta udalerri mailarat ekarrita, iruditzen zaitere, hor gisako bat aipatu behar dela. Zeren, Erantzukizun gehiago hiriei eskatu behar zaiela? bai, guk gureari uko egin gabe, baino hiriei. Azkenean guk badugu lurraldearen antolaketa bat, batugu 100 baserri barreiatu. Baserritan biziren jendek, medikura tortzeko, erosketak itera tortzeko, lanera gateko, seguraski autoa behar dute. Eta hori ordezkatzea zaila izan da. Gero, herri txikik dugu. Herri txiketan bizitzaren zati bat horriten alda, baina bizitzaren bertze zati bat Elizondo, Iruña, Bera, Lesakai buruz edo Senpere, Kanbori buruz inen dute. Eta Elizondokin berdin. Garraio publiko kolektiboa falta dela? Bai. Autobus zerbitzuak gutxi direla eta hobetu beharko zela? Bai. Baina horiek eskaintzerakoan ere, guk horiek ibiltzeko ohitura aldatu beharko ginuen. Biziketak erresten alditola inbertze mugimendu? Ere bai. Denak, seguraski ez. Orduan, hoi berplanteatu beharreko gauza da. Baina, hoi neke da planteatzea, ez pagara mintzo bizitzaren birtokiratzeaz. Zer erran dugunekin? Birtokiratzea da, gaurko egunean urrunduak ditugun, hainbertze aribide, hainbertze aitalde, hainbertze jarduera, berriz alde neurrian gurera ekartzea. Horrek erran nahi du, Joseba, bai niko etxea beharra dut Iruñen lan iten dutelako argudio hori ez dela erabat zilegi? Hoi ulertu behar da, horren konplexitasuna nik uste. Zilegia puntu batera arte bai, zen hor badago dinamika kultural bat, badago lurraldearen antolaketa bat. Horai galdera da, nik elkarbanatzen aldut norbaitekin? Zeren seguraski enpresak, fabrikak, arron barreiaturik baldin badaude, ezinezkoa izanen da autobus batekin itzuli guzia egitea. Orduan horrek eskatzen du gauzak ongi pentsatzea. Baina, adibidez, elkarbanatu bai, elkarbanatzen aldut. Eta seguraski jende amitzek egiten dute, zeren gasolina garestitzen nahi da, eta orduan ja ekonomikus puntu huts batengatik hori egiten dute. Baina, iduritzen zait interesgarriago, zuk aipatzen duzun horrekin bezain bet, dela birtokiratzea. Eta birtokiratzea aspaldi aitunen Ipar Euskal Herrian. Birtokiratu bizitza, eta hurbiletik egin eta saiatu kartzen tokira. Hemen, aixe oharkabeago pasatuen kontzeptu bat. Gero ez da egun batetik bertzera egiten. Baina, eta birtokiratzerakoan, behar bada, espektatiba batzui ere ez erran behar zaie. Ikasi behar dugu, Joseba, hemen bizitzen gehiago? Baina ez da norberaren autua bakarrik. Hoi ez du norberak hautatzen. Azkenean, seguraski jendei aukera manen baginien eguneroko bizitza hemen iteko, bializ pentsatu gabe hemen inen zuten. Jendek aukera izanen balukete soldata hemen irabazteko, inori etzitzaion gogoratuko edo gutxi batzuei Iruñerat gantorka ibiltzea. Ez baten batek baduela aski lanbide beresi bat, Iruñan bakarrik egiten alduena eta behai barnetik haunitz betetzen duena. Baina, normaki, hemen lana eskaintzerat, jendeak bializ pentsatu gabe hemen gelditzea erabakiko zuen. Karo, baina hoixen ere, igual badu, hau ja gai bizket zaila da, polemikoa, baina merezi du mai gaineratzea. Nik adibidez, Xaloan egiten dutan, eta Berriozarrera joan behar izan naiz, ez? Karo, baina ere, akaso hautatzen al nuen, ez egitea lan Xaloan, ez? Edo erabakitzea joan beharrean egunerorat bizitzea Iruñan. Orduen ez dakit, ere ez aldu punto bat maila individualen ere, eta beti seinalatu gabe, individuaren erantzukizuna edo nolabait ere neurri batekoa dela, hala ere, nik banuen margena. Nik badut margena hor aukeratzeko, igual Iruñan bizi, edo igual lan ez aldatu. Eta igual, etorkizunean, gogorra da erratea, baina igual etorkizunean aukeratu beharko dugu edo non bizi, edo zertan lan egin. Nola baitere. Nahi badut egin lan Xaloan, bizi beharko naiz Iruñen. Nahi badut bizi baztanen, igual egin beharko dut lan bertze zerbaitean. Ez dakit, Joseba, hor zen dut mai gaine. Ez, galdera potoloak dire, eta seguraski erantzun borobilik ez dute galdera horiek. Hor badire, sakoneko joerak eta sakoneko bultzadak, aipatzen ginen bezala, landaremuaren ustutzea, despopulazioa. Hoi, norbanakoen erabaki partikularrak dire, edo hor badago azpi-azpian zerbait ere. Garbi dago gaurko gunean, merkatu ekonomia batean bizi garela, gizarte kapitalista batean, eta orduan bizitzeko hainbertze behar
Batzuk kulturalki bertzeak hala heldu direnak, ezinezkoa da toki jakin batzuetan bulkatzea edo ezinezkoa izan da orai arte bederen, ez? Orduan, pasatzen garelaik gizarte sistema buru askietatik eman dezagun, orai 20-30 urteko baserri sistemetatik, buru askiak puntu batera arte, horiek ere baitziren sistema erekiak, azkenean dena soldataren bitartez ematen den toki baterat, soldata gaurko gunean sortzen da bertze manera batean, ez? Lehendabiziko sektorean nekazaritza politika bateratokin hankazgoiti igortzen dugu, nekazaritza eredu bat gainbehera etortzen da, orduen hortik bizi diren jende gero eta zailtasuna handiagoa dituzte, hortik soldata baten atrotzeko, eta azkenean zer egiten dute. Eta hori gertatzen delaik nagusiki nekazaria den inguru batean, sektore ekonomiko osoa desagertzen da, eta horrezkorik ez baldin badago, jendea gaten da non lanin baden tokitarat. Eta horren hor, jende banakoetako bakotxak zer hautatzeko tartea du. Hemen gakoa da lana, Joseba. Lana birplanteatzea, erten zen igual hori ez da udalaren kontua, baina nola baitere lanaren faktore hori ukitu behar da. Nik uste funtsian den birtokiratzea, bizitza birtokiratzea, eta gaurko gunean gure bizitzetan funtsezko alderdi bat lana da. Lana gauzek antolatuak diren bezala, lan baten egiteak, soldatapeko lan baten egiteak, badirlakoz ordaindu gabeko lanak, baina soldatapeko lanak maternatzulekoz soldata bat hain zuzen, eta soldata horrekin etxe bat eskuratzen alduzu, jatekoak izanen duzu, kontsumo aukera desberdin bat, zure soldataren arabera, eta kontsumo aukera azkor horrekin gainera, joko hortan gero eta barnerago sartuko zara, oai hau dut, gero hoi nahiko nuke, eta hoi tabertze, eta olako zirrika batean inoizak itzen ez da. Gero ikusi beharko zen Joseba, ez? Eguneko errandugu mugikortasunarena isuren eguneko 80 gutxi goiti behiti dela. Karo, ikusi beharko zen, gero hortik zenbat diren, ez dakit ez, desplazamendu internoak eta zenbat externoak, ez dakit erran nahi dut, igual dena ez da lana Iruñan egiten dugulako, baizik eta ere, erten zenuen bezala, hemen ez, mugitzen garelako herri-zerri eta etengabe autoan, eta ez dakit hor baden margena jokatzeko, igual, Arizkunetik Lizondora bizikletan etortzea eskatzen alda, holako zerbait? Galdera horien erantzuna ez dut. Nik uste galdera horiek bidezkoak direla, eta gizarte bezala erantzuna eman beharko digun. Ez da gero ere gauza berdina, 16 urtetik 20 urtetarako pertsona bat, bizkor osasuntsu dagon batek, iten aldituen gauzak, edo mugitzeko zailtasunak, urritasunak dituen pertsona baten beharrak. Behar bada, hori ere, beharko zen hobekiago findu ez. Adinaren arabera, gure mugitzeko beharrak aldatzen dira, adinaren arabera, sasoi bat dugu edo bertze bat, eta orduen horrek behar bada eskatzen du xeagokoa den azterketa bat. Dudik ez da, halakon batean, 2008-2008an iduridu ailegatu gindela mundu mailan petrolio gehien atera ziteken momenturat. Geroztik aigara petrolearen gainbehera bat bizitzen. Petrolioa oina izanen da urta honitzez, baina beti gainbeherako batean ez. Momentu batean behar bada ailegatuko da razionatze bat, edo ez. Europan horri buruzko solasak aipatzen ziren ez, hurbilden neguari buruz eta gas naturala dela eta ez dela eta holako eta bertzeko. Dudik ez da, petroliotik gasolinak hartzen dugu, diesela, eta hori da gaurko gunean autopartikularrak mugiarazteko odola. Hori da, 70 urteko adineko pertsona bat eta 55 urteko pertsona bat, bi errealitate desberdin dire ez, igual gauzoi beharko dire xeek ikusi. Zten dugun bezala, mugikortasunarena, denen hartura, ikusi beharko dugu zer demonio egiten den horrekin, baina ez bairi gabe, tartaren zati hori nolabait ere ukitu beharko dugu, hau da, denak ezin du berdin segitu hori seguro. Joseba, txostenetan eta planetan, orain ere bai, aipatu dugu handitzetan aldaketak. Aldaketak eman behar direla, eta gainera, erraten da beti, aldaketa sakon eta azkarrak. Zer da hori? Zer da aldaketa kultural handi bat?
Pentsatzen dut tokiaren arabera gauza ezberdin bat dela. Zeren badire munduan hameka toki jende eskasi gorrian bizi dena. Eta orduan horiek beharko dituzte ez dituzten gauza amunitz ere. Baina munduaren bertze toki batzuetan gehiegikerian eta usarkerian bizi izan da jendea. Eta ez denak. Ba igual aberatsenak gehiago, jende arrontak puskaz gutiago aberatsi buruz, baina jende arrontoiek munduko bertze jende arrontei buruz, ba puskaz hobeago, ez? Orduan garbi dago gutieneko batzuk badirela etxea. Eta etxe baten edukitzeko ez daitekena da jendek beren buruak hipotekatzea baten bat horren kontura aberasteko bankuak, promotoriak, hau eta bertze. Horren etxena ez da izaten da merkatu libre bat orai hartukoa bezala. Oinarrizko eskubide bada eta hori beharko zen ikusi nola egin jendekor beren bizitzak hipotekatu gabe akitzeko. Energia, neguen beroki edukitzea, ez da gauza bera, eduki 19 grado edo 23 grado. Plantatzen diren norai zalapartan aitzen dut Ayuso Madrilenez, eta nolatan errain dute zer temperaturetan eduki hartu gunetxak. Ba, doik, zer hemen bizigara etxe handiagoko baten, 6.000 milion jende bizigarena, eta orduan 21 gradotan bizi bagara neguen, unek ez tomaten. Eta orduan zentzuzkoa da, ba bai, neguen berokia izatea, baina igual etxean behar gara jertxe batekin ibili, eta ez da deus gertatzen nola ibiltzegatik. Gaina nik uste jende gehienak hori eherke aski konprenitzen dutela, ez? Orduen badire gutieneko batzuk, ba etxea edukitzia, energia beroki edukitzia, ura bermatu edukitzia, igual egun erzkara dutxatu behar, edo ez dugu 10 minutuko dutxik izen, eta ez da gertatzen, gutxiagotan dutxatzegatik eta dutxaldiak tipiagokoak izategatik. Horrengatik ez ditugu hemen egin beharreko guztiak zuzenduko. Zerren errametzala badugu sistema bat kapitalista, gelitu gabe azten dena, gertatzen da aberastasunaren pilaketa bat, aberatsak gero eta aberatsagokoak dira, herritarren lurralden kontura, baina hala ere badire zentzuzkoak diren gauzak, eta zentzuzkoak direnak dire, gauzek badituztela beren mugak. Eta gu jende arrontok, jende langileok ere, gauzei muga bat behar dugu patu, eta horrengatik gure bizi ez da hankaz goitik ganen. Gutxiagorekin bizi behar gara, Josu? Batzuek bai, eta horrek ez du erran nahi makurrago. Gutxiagorekin bizi beharko gara, baina ez du zengatik makurrago. Zeren alderdi haunitzetan badugu zertan hasi, jendekin denbora gehiago egonez, gure ingurukoekin gehiago gozatuz, lasaiago, gaurko honean jende guztiek astirik gabe bizi direla iduridu. Gantorka denak ezinean, estresatuek, erdi haserre, beti atxankatuek, behar bada, tranquilago bizitzen ahalko gara, eta hortan hasi, bertzekin egoteko hortan, baina bertzekin egoteko hortan azteko, behartuko ere bai gutieneko batzuk eta garantia batzuk. Etxena, mentan erran bezala eta berriz ez zerbikatzeko, etxe baten edukitzia ezinezkoa gauza baldin bada, horrek sortzen duen ezin egona animelekoa da, eta horrek ez du uzten tranquil bizitzia eta ingurukoekin egotea, eta orduen lan batean eta bertzean eta gainera soldatak makurtzen ari direz. Baina gaurko unean zenbat telebista daude etxean. Zenbat Netflix eta Netflix estena eta ez dagizer eta bakizer eta denetaik. Inbeharko dugu gogo eta bat horri buruz. Izaten dire ondasun batzuk, denen eskoetaran, denen dako modukoak izan ezkeroz, horrek badakarrena dela, animeleko desmasia. Eman dezagun, autokarabanak. Munduen 6.000 milion autokarabana izanen dugu, zenbat auto izanen dugu? 4.000 milion autokarabana, igual badire gauza batzuk ezinezkoak izanen direnak izatea. Eta ez da gertatuko, zeren behar bada bertze gauzekin gehiago gozatuko dugu edo gozatzen ikasi beharko dugu. Nik uste importantia dela hoi, hau da, zer den bai edo bai denei bermatu beharrekoa, hoi jende guzti segurtatzeko zer den merkatuaren logikatik atrabearra eta horren gainean negozioaren iteko logika hoi hortik kanporatzea, eta zer den, gero, haizu, hementxen pixketa arrunt izanez bizitzean gehiagikerietan ibili gabe eta hori da. Eta hortan ere gozatzen ahalko dugu, zeren arrunt bizik gutieneko batzuekin, horiek segurtatuik, nik uste gozatzen alden.
Akaso Australiako erreka batean bezain bertzen, hemen Baztango errekan ere gozatzen alda lagunekin atxalde bat pasatuz. Ba, seguraski bai. Joseba, erraten genuen aldaketa hauek egunetik gauera eman behar direla, baina hori ezinezkoa dela, hain zuzen ere. Ekologismoen erraten dandizetan ez, ekologikoki beharrezkoa dena, politikoki ezinezkoa dela. Eta hain zuzen ere plan honetan bilatzen da, 2030erako, 2050ko isurien erreferentzia hori hartuta, 140ko jaitsiera bat ematea. Hau errealista da, Joseba? Izin beharko du. Errealista ez dena da, mugatua den lurra izeneko planeta untan, aldiero azten den ekonomia bat edukitzea. Dagoeneko gainezkatzen ari dena lurra izeneko planeta hori. Hoi bai ez dela errealista. Orduan, erronkok beharko dute bai edo bai egingarriak izan. Kontuan hartu behar dugu, 1974an naski, orduan argitaratu zuten hazkundearen mugak izeneko txosten famatu hori, Meadows txostena delakoa, eta orduan ja iragartzen zuten, ezinezkoa zela, gelditu gabeko hazkundea mugatua zen planeta batean. Geroztik, azterketak, ikerketak, biltzarrak, bilkurak, ameka izan dira. Eta aldiero, erabakiak gibelatuz, geroratuz gandira. Eta ja, sartzen nahi gara, gibelat bueltarik gabeko momentu batean. Orduan, edo egiten dugu. Zeren deus ez egitea izan de guk ezagutu dugun bizitzeko formekin akitzea. Eta azkenean, 6.000 milion pertsona bizi gara gure etxeuntan. Ez gara bizi gure herriko 3.000 Elizondartzen badugu, Baztango 7.800, Nafarroko 6.000 edo Euskal Herriko 3 milioi pertsonak. 6.000 milioi pertsonei buruzko etxe batetaz ari gara solasean. Aldike gure bizi maila bertze lurralde eta bertze jenden kontura egiten dugu. Eta orduan edo egiten dugu, edo gureak eginen du. Bueno, hola planteatuta beldurra ematen duen zerbait da, edo egiten dugu. Eta, bueno, zegi Joseba, hausnarketa horiekin utziko dugu hemen, gaurko saio motz honekin, ikusiko dugu, aber zer moduz joaten den plan hori, eta egia den 2030ean, arro egoteko iragan bat lortu dugun. Erran bezala, Joseba Otondo, Baztango alkatea, energia eta klima jasangarriaren plan honen inguruan solasean, Green Deal, Europako paktu horren baitan txertatzen den plan hori. Joseba, mila esker hori. Ez da zeren. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.